Lehen da biziko platera egiteko, prez gaude, ez da Maritxu? Prez gaude. Hori da, zein izango da? Gaur egingo dugu ensalada bat, porru, patata eta zanahoriarekin. Hori da, eta jo arrautzekin lagundu az baita. Hori. Hori da, osagaiak izango izkizuet. Porrua, azenarioa, arrautzak eta patata. Osagaiak izan ditut eta hasteko prest. Hasteko gea, hori da. Orain, hori jarriko dugu. Porruak, nuko dugu pixkat, bueno, nik du diot osto... Bai, gainekuak, ez da? Gainekuak, bai. Hori da. Hori, nuko dugu bai, pixkat. Bai, eta nahi izan ezko, nik zuritzen dizkizu eta zenarioak? Hori, bai. Hori da. Bezat. Hemen duzu... Bai, amu. Bale, zu horrekin, bai. Hori, honekin. Aizu, bat, ze oliotegi polita, eh? Bai, bai, bai. Txetik anekarri eta bere ala. Gatza pixkat botako duan. Bantxe, iritsi dia eta segituan pizpatean montatu digute, gure oliotegia. Meritu handikan honea, karri izana, eh? Bai, txintxo tarri dira bidaian. Txintxo, bai. Horein... Ondan, astoratuta daude, momentu honetan astoratuta daude, hori da. Baina, oliotegi bat azken finen hori da, ez da? Denekor. Amintian. Abesten, denak. Hori da. Batek kruzan, da bestiak erantzun, da, behira, guztan, hori da. Gaur txorione bertan ikusteko aukera, eta bestela bertagunezko ane bai. Ekarri dituztenak eta beste hain bat. Hori da, pila bat. Hemen berriz ere, hau errezeta hau da amaren baratzeko... Barazkiekin egin da. Produktuarekin, bai. Arki, arki. Eskineko zatiak enduko izkio. Bai. Lehen da biziko egunean esan zenuen, hori bat, zukaldean aritzen zehala, ezta? Baina gaur azkenengo eguna da, baina errepasatuko ditugu, ba, esan doko kontu batzuk. Eta, txin, abe barrura, ezta? Bai, hor, bai. Honekin. Egal hori, bai. Hori da. Bai, pixka indar gehiago emango diot, eta listo. Indar. Zukaldean aritzen zara, zenarrak animali guztiak zaintzen ditu. Zaintzen, bai. Azte guztian zehar, eta gero azte bukaeran laguntzen dizu. Zukaldera hemen izan zan patxi, gaur ez datorri. Barkatu. Gaur ostirala, azte burua prestatzen ari da, eta gaur ez zaigu etorri. Hori da, gorantziak hemen dibidali. Bai. Bai. Egin zigun hemen txureta galanta, ez da? Bai. Hori da. Hemen patata, patata zatituta, eharki. Hola, lehenago egosten da. Egosten da, bai, hori da. Egota dio gatzak. Eta urare prest, arrautze guztiko. Hori da. Arrautzeak ere da. Hori da, bai. Egozi berditugu, ze puntutan, osoikan, hola, amar minutu. Amar minutu, bai. Ja dagoia irakiten, amar minutu, eta ja... Hori da, denbora hartu, tak, hazi da irakiten, denbora hartu, eta listo. Berala, amar minutuan, abeke gozita, abeke bai, eta aporuak ere bai. Berala gatoz. Zirbitzen, muntura zartu duzu eta ber... Bai, ja... Hori da. Aber, pizkotan ekin... Ikusten ez itxuraz binepen, da denboraz... Bai, da osangi, bai, bai. Eta gustatzen zaizkizu, urrotzetan freskatzea. Hori da. Hori da. Ja, eta hola geratzen da ere... Bai, bere kolorian horrela, ez da? Bai, eta ja, horro betako dugu hemen. Bai, gura prez dakat, hemen fresko-freskoa. Hori. Bai, izotze ukizkio, izotzko eskor batzu gota eta listo baita, ez da? Hori da. Zinarioak. Habe listo. Eta patata aterako dugu, ne? Baita ere. Mar minutu bine behin pasadia. Bai, egual ere jartzen. Hortxe, bai, hortxe gostu goitu, bai. Hori. Barki, eta guatzea. Osagai guztiak egosita. Bai, orduan ja guztu dira, eta aterako dugu ona, eta gero prestatu ja. Entzalada moduan, ez da? Hori. Urotzetatea ezkio, kolore bizi-bizia nola mantentzen duten, ez da?
da kontu behioekin. Bai. Azkarro gozteko jarri ditugu zen laminatan eta... Bai. Listo. Ardun ja enplatatuko dugu. Bueno, abena... Zergatik nahi dugu dut buskatu pixka. Bai, honela, zeu urrea. Bai, hori. Hola, platera hemen, nahi barimazu honela, ezta? Bai. Eta hola xe, bai. Hori, nahi dut hau... Lehen da bizi, porruak inazi? Bai, hori, ebaki, erditik. Erditikan, zabaldu, bueno, hola. Lehen nengo jarriko dugu gainare, patatak. Patatak. Bai. Bale, behikaldean. Hori. Ebaki erditik. Hori da. Bai, askotan beti entzalada itatzen daunean, beti ematen, ba, letxuak eraman behar ditula, eta horrela, ez? Baina behira, barazkiekin ere, hola, uretatik pasa, eta fresko-freskoan ere, ba, entzalada bada. Hori, eta gero bere porruakin, pas porru salda, beten dugu etxean oso, osoa ere. Baita ere. Zano, zano, garribitzeko aldea, eta horretan izaten genian daigo etxeko bueltan, aurren ongo hau zazter nahi izaten dugu, poru salda, poru patata batzu jan, eta hori dana. Hori da, nahi bai ala da. Oporrak ere egingo dituzko basuk. Bai, gutxi bino. Gutxi, kontatuta, ez da? Eguna kontatuta. Bai, egiten dugu festa bukare, bukatzen dian. Bai, herriko festan ondoren. Eta noiz izaten dira herriko festak? Agostuan, bai. Azken asteburua. Astebukaera. Ba, hori da. Ba, beira. Eta beste, 10 bat egun, hola? 15 egun. 15 egun. Lehenengo garbitu ongi ostatua, eta gero ondartza. Txukutxugun utzi, hori da, ondartza. Piskat, bai. Hola, orain zanahoria egiten dut, bueno, raiatu. Raiatu zen duzu? Bai, ez bai, ez dakituzu hori. Hemen bat, honekin ez? Edo horrekin egual bai nahi. Bai, horrekin ondo? Venga, horrekin ba, harki ba. Hola xe. Ondo dihoa, bai, ez da ikusten, baina bai, bera doa dira. Ba, doa, bai. Bai, hori da. Ordo, no, porra dituzunean, beti playako ondartzara jun, kolorpiskat hartu, itxasua ikusi. Gero, astelenetan ere, albalen badut, hartzen dut. Bai, astia... Hori, autobusa, horronkalesa, eta etortzen daiz Donostira. Hori da. Eguna pasatzea ere ondartzen. Pasatzea den dak ikusi, tentazio pixkan, hori da. Bai. Ze ondo, ze ondo. Bueno, hori... Ordan, etxalekutik anpazatzen da, autobusa Roncalesa, ez da? Bai, ez etxalekutik, ez Latasatik. Ah, Latasa jetxitzen zehazte, eta hortik autobusa hartuko okera. Latasan autobusa hartu, bai. Abeira, ondo. Eta horrein argurtzen. Eta Latasatik an, oinez jo nahi izan ezkeo etxalekura zen bat, 20 minutuan? Bai, bueno, 5 kilometro daude. 5 kilometro, hori da. Oso, 20 minutuan, bai. Hori da, behira, beste aukera bat, berta inguratzeko, autobusa Roncales hartu, eta Latasaraino jun bertan, eta gero, zer da, ba. Oinez. Hori da, paseo pixkat, beti gora, ba, oinez, hori da, 5 kilometro. Bai. Plan oso ona, hori da. Bai. Hori da, animatu. Hori, xantarri batetik eta bestetik an, laukitxik ikan, horrela. Baiatekin. Hori, hemen. Jatordu baten aurretik an hartzeko, obestela, hori xean, afaitako, jangarbilan nahi barin badare, listo, hori da. Ah, bueno. Hori da. Daia horrein botako dugu gatzapiskat. Gatzapiskat, olioakin... Eta alegri ezaten bezala, eh? Alaitu bizkat, batera. Hori, kasu ondan bezala, gehi egozi zuela, biztotu probatien gorde, eta bihar, berriz.
Hori, edo beste ensalada alitxuaren dako, edo beste... Ona izan ezkeo geho, baita igual zartagi batean salteatu. Hori da. Eta beste ikutu bat eman, eta beste sensazio bat urrungo egunean. Horren oligo pixkat. Oliba batzuk ere jarriko diogu. Hori da, emitxe. Bale, benainan. Hori azken apaintzeko. Eta gero aldiozu jarri tomate pixkat. Oi, bai, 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 bai. Jartze bat ingan. Bai, hori. Hori da. Eta hori da, benainan botako diogu. Modena hau. Eta ban uta berri jan da. Egaluxi eta harrapatzen azitzen dien nien da, nahi bari mazu egozi eta metxe pixka tipini eta dana. Plato uniko, zaten da bezala, danakin da, bai. Hori da, zeitzure hori da, eh? Hori da, gaurko, lehen da biziko platera, hausia izango da. Entzalada, barazkiekin egindako entzalada. Azken ukituak esan eta bere ala daztatuko dut platertxo hau. Barazkiak uretan banan-banan egozi. Egozitakoan, urrotzetara atera. Barazki guztiak platereratu, oliba olioaz gozatu, olibak ipini eta bukaeran gatzozpindu. Listo, Maritxu, dastatzeko prest? Porrua. Ongi egosi dira, ez? Bai, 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 bai. Earki, earki. Hore pixka jarriko diote menzea. Pixka danetik an, eh? Ear patata. Uxua, freskatu dituzuretan, baina oraindik an, hola, egozi berri hori da. Ah. Epel, zari baina ona, eh? Bai, bai, bai. Eza, egozi berritako sensazio hori, ez? Bai, batzu bai. Da ezaten duena, osgailuko hotz hori da ez. Hori da. Goxua, goxua. Bai, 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 bai. Hori da, olibak zerbait berezia dian unen baitakoak hola? Ez, ez, da, dia normalako. Olibak betikoak. Hau, ekin maten dio, bera itarean, bere karrazpuntu hori ez? Oso goxua.